Barkatu. Bat biru. Bat biru. Yo. Sup. Bat bi. Eo. Egunon talaia. Egunon. Goizeko 10 dira. Eo. Egunon Euskal Herria. Egunon Darbi. Eo. Hiru erregeen maila. Dan dariraran, dan dirarirariraran. Estamos en vivo, maite mesedez. Txantxatzen. Bai, egunon! Good morning, talaia! Igo gela batera eta berrentzuten zaidan. Lasai. Egunon! Egunon, talaia! Oi. Great. Bai, noski. Nahi duzunean. Egunon entzule maiteok. Egunon talaia biteri eskola osoari. Zer nauzu bete? Gaur egun berezia da. Gabonetako irratsaio berezia dugulako gure eskolan. Atzo, abenduaren 21ean, San Tomas eguna ospatu genuen Euskal Herrian. San Tomas eguna oso ospetsua da, batez ere azokengatik. Baserritarrak hirietara jaisten dira, eta bertan txerriak, gaztak, taloak, sagardoa, eta artisau produktuak saltzen dituzte. Hondarribian, atzo azoka eta ekintzak izan genituen. Badakizue? Aspaldidanik, San Tomas egunean jendeak txerria erosten zuen urte osoan jateko. Horregatik, gaur egun ere txerria San Tomas eguneko ikur nagusietako bat da. Gainera, egun horrekin batera, urtaro berriari hasiera ematen diogu. Neguari. Negua iritsi da. Egunak laburragoak dira. Gauak luzeagoak. Eta hotza pixkanaka nabaritzen hasi gara. Gaur goizean goizetik ondo nabaritu dugu hotza. Urtero bezala, gure eskolan San Tomas eguneko irratsaioa egiten dugu. Eta ohitura bihurtu da txerrien zozketa egitea. Txerriaren itxura duten itxulapikoak zozketatzen ditugu. Hauek bezalakoak. Lehen hezkuntzako gela guztietan. Adi, baldakizu gelako zerrendan zein zenbaki den zurea? Ez badakizu oraindik galdetu irakasleari. Ja, abenduan gaude, dagoeneko jakin beharko genuke. Bestela, ez duzu jakingo txerritxoa tokatu zaizun, ala ez. Orduan, galdetu zazu, Badakizue ja denok zenbakia? Tik-tak, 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 tik-tak. Ez bazea goatzen, ez zara saritu izango. Eta orain bai, hasi egingo gara zozketarekin. Erne, adi eta prest.
dexente denbora eman eta gero, ja zuen zenbakia buruan eukitzea. Baina lasei, itxoimerko duzue, zergatik? Lehenengo mailarekin hasiko garelako, eta lehenengo A gelakoekin zehazki. Hortaz, hemen ditut lehenengoako zenbakiak, eta ea zein den gaurko lehenengo saritua. Batako irabazlea, ea, bosgarren zenbakia. Bat ako zenbaki saritua, bosgarren zenbakia da. Zorionak. Baina itxaron, oandik anetzaretik jatxi behar. Gela guztietako garaileak izendatu ostean, honea jetxiko zeate, eta orduan banatuko ditut. Lasai, denbora dago eta. Guazen orain, bat B gelakoekin. Ea ba. Ea bat B gelako saritua zein den, ea. Amargarren zenbakia, zorionak. Bat begelako irabazlea, amargarren zenbakia. Guazen ba, urrengo gelarekin. Bat C gelarekin. Ea zein den bertako saritua. Ea ba, amaiaren gelakoak. Eta batzeko irabazlea izango da, ikus dezagun, 11 zenbakia. Batzegelako irabazlea 11 zenbakia da. Zorionak. Lehenengo mailarekin amaitu dugu oraingoz. Errepikatuko ditut. Lehenengo Ako saritua bosgarren zenbakia izan da. Bosgarrena. Bat Beko saritua 10garrena izan da. Eta bat Zeko saritua 11garrena. Zorionak denei. Kaixo berriro, bueltan gea, eta lehenengo mailarekin amaitu ostean, bigarren mailako ekingoaz, adiegon kuadrilla. Bueno, ez gara beti bezala hasiko. Gaur, bigarren detik hasiko gara. Haupa itxaso eta haupa bigarren de maila, de gela, haupa. Ea ba, orduan, zozketako zenbaki guztiak badira kutxan, eta zenbaki saritua bosgarrena izango da. Bosgarrena berriro ere, bigarren de gelako saritua. Zorionak. Baina esan bezala, itxaron bukaera arte, bukaeran banatuko baititugu itxulapikoak. Hortaz, bosgarren zenbakia bigarren de gelako saritua. Eta atzetik aurrerako ordenari jarraiki, bigarren C gelarekin joango gara orain. Ea ba, bigarren C. Maialenen gelakoak. Adi egon, zenbaki guztiak potean dira. Ea, zein den zoriontsu egingo dugun urrengoa.
14. zenbakia da, bigarren zeko saritua. 14. zenbakia, zorionak. Eta ordenarekin jarraituz, eta bukaera iristen ari gara pixkanaka, bigarren B gelarekin goaz. Bigarren B gela, Maiteren gelakoak. Ea, zein izangoen saritua, ikus dezagun, eta saritua. 17. zenbakia izango da, zorionak, 17. zenbakia, bigarren B gelako saritua. Eta bukatzeko bagoaz Kontxiren gelakoekin, bigarren A gelakoekin, ea zein dugun eguneko azken saritua. Zenbakiak potera denak, inork eskapo egin ez dezan. Eta, venga, bagoaz eguneko azken sarituaren bila. Eta eguneko azken saritua izango da 14 zenbakia berriro, bigarren A gelako saritua 14. izango da. Zorionak. Eta honekin bagoaz errepaso azkar bat egitera. Itxasoren gelan, bigarren D gelan, 5. zenbakia atera saridun moduan. Bigarren C gelan 14. Bigarren B gelan 17. Eta bigarren A gelan 14. Zorionak denei. Eta orain pixkanaka, lasai, presari gabe, joan gaitezen jeisten lehenengo eta bigarren mailako irabazleak. Hortaz, lasai, zatozte pixkanaka irrati gelara, zuen txerritxoak jasotzera. Bueno, bagoaz pixkanaka gaurko sarituekin. Hortaz, sarrera emango diogu bat ako sarituari. Zein izan da bat agelako saritua? 5. zenbakiduna, zatoz? Egunon, torriona. A ber, gertu itzein berdeu, Egunon, a ber, nola duzu izena eskola guztiari izateko? Jurgi. Ozenago? Jurgi. Oiek eta Jurgi. Bueno, hemen daukazu zure txerritxoa, bitu hor bat ajartzen duen tokian. Zorionak, Jurgi. Bai, bueno, hor, ja, badaukazu non aurreztu, non txambonak sartu, eta hoi ja, betetzen jumer da, Pixkanaka, bai? Pozik zaude? Bai? Bai. Zorionak. Bueno, venga, eskerrik asko, Jurgi. Ea ba, pasada dila, orain bat beko irabazlea, tozona. A ber, nor dugu hemen, nik badak izure izena, baina eskola guztiari izan behar diogu. A ber, nor daukagu hemen, urbildu? Amane. Amane, zorionak. Espero zenuen? Bai. Bai, oepa, hori da, gauza proiektatu egin behar dira, gauzak pentsatu egin behar dira.
Nik ere horrela egin duelako. Bueno, ba, hemen daukazu, lehik emango dizu, zure txerritxoa, eltxetxoa, bai? Bueno, ba, sorte hon urrengo arte ere, bai. Ale. Pasada dilla bat zeko irabazlea, torri ona. A ber, talaia guztiari esateko. Eta, itzein berrizu hemen, eta begiratu hangora. Nortzea zu? Lori. Altuago eta honi esan, hemen, Lorien, honi esan. Nortzara? Lorien. Lorien, oso ondo, eta zuzato zegelakoa zara? Batze. Bat zekoa, oso ondo, Lorien. Ba, hemen daukazu zure txerritxoa, etxera eramateko. Bai? Ondo pasaguna. Venga, gero arte, Lorien. Bueno, eta oraingoz bukatu dugu lehenengo mailarekin, bino hemen ja badaukagu bigarren mailako bat bere txerritxoa jasotzeko goztorri honean mesedez. A ber, nor daukagu hemen? Nerea. Ozenago mesedez. Nerea. Nerea, bale. Lehenengo aldia tokatzen zaizula? Jo. Ba, ze sortea, Urren urtein ja urdaia, bino hemengo txerritxoa ja eramaten duzu. Oso ondo, ba. Tori, hemen zure txerritxoa. Eta oain ja, falta da hoi betetzia, Venga, agur Nerea. Pasada dilla bigarren beko garaia. Torri honea. Ea, zein da bigarren beko garaiaren izena? Zein da bigarren beko garaiaren izena? Zein da zure izena? Oian. Ah, banioen banik. Lehenengo aldia da jasotzen duzuna saria? Bai. Bai, bale, bueno. Ba, orduan, gozatu zazu, eta hemen txege dago, gabonetako opari aurreratua, dirudinez. Ba, oso ondo pasa, bai? Ale, agurro ja, zoriona. Pasaia bigarren zeko txapelduna. A ber, torrenea, nor daukagu hemen? Lier. Ozenago, a ber, eta honi bezan da. Lier. Lier, oso ondo, espero altzen nuen. Ez da? Zaila, zen bazarete gelan? Hogeita? Zuek zarete? Hogeita bi, eta zu izan zea saritua, ba. Ta lehenengo aldia da? Bai? Bueno, bat hori. Etxera eramateko, baduzuta saria. Ale ba, agur Lier, ondo pasa. Eta gaurko azken sarituarekin goaz, pasadaia bigarren deko garaiea. Ara, nor daukagu hemen, konta iguzu, eskola guztiarentzako, nor daukagu hemen saria jasotzen? Leo. Leo. Egin izbost. Lauxoat. Eta zer ingo duzu, sariarekin, gorde ingo diozue? Hori da talde jatorra, eta bihotzonekoa. Ze irakasle jatorra, hori ondo pentsatua. Bueno, ba hemen daukazu usoarentzako, eta bueltan, ba sorpresa derra hartuko du. Ba eskerrik asko, Leo, bila etortzegatikan. Ale, gero arte. Eta honekin entzule maiteok bukatu dugu gure Gabonetako irratsaio berezia. Ondo pasa datozen Gabonak, asko disfrutatu familia eta lagunekin, eta gogoratu, Gabonetako oporrak atxien hartzeko eta elkarrekin egoteko garaia dira. Gabon zoriontsuak eta urte berri on guztioi. Bai, zer gehiago, a ber, mesedez? Azken orduko albiste bat daukagu, izan ere gure aurkezleak eskolako saskia irabazi du. Zorionak Unairi! Eta ez da mainorik egon, ez dut nik egin zozketa nahi duen zenbaki atera, baino, eskerrik asko. Orain pixkanaka, mesedez, gimnasiora jeitsiko gara. Gimnasiora, mesedez. Ale, ondo izan kuadrilla.